zer duzu asto txiki? Zer darabiltzu burutxo horretan? Burutxo honetan? Ba horixe, buru barru honetan ze arraio ote dudan? Ez altzara bagogoratzen zer dugun buru barruan? Bai, entxefaloa. Eta entxefaloaren barruan, garuna, garunen borra eta zerebeloa. Zer da orduan jakin nahi duzuna? Garunari buruz gehiago jakin nahi dut. Badakit bi hemisferio dituela eta neuronaz josita dagoela, baina seguruenekok gauza gehiago badakizkiela. Deitu egingo diogu orduan? 1, 2 eta 3. Eneko! Kaixo, bikote, zer mozabete? Ongi, baina asto txiki jakin minez dago. Abai, zer jakin nahi zu ba? Garunari buruz gauza gehiago ikasi nahi ditut, baina ez kontatu betikoa, Gauza berriak ikasi nahi ditut. Zebai berria. Agian garunak 4 lobulu dituela? Lau globo! Globo ez, lobulu. 4 lobulu edo 4 zati. 4 zati! Bai, aurrean frontala. Pentsatzeko, jolasteko, hitz egiteko, eta atzean oksipitala. Ospitala? Ospitala ez, oksipitala. Begiekin begiratzen dugu. Baina ikusi, hemen, oksipitalarekin egiten dugu. Eta bi hauen artean, temporala entzuten lagutzen diguna. Eta gero paritala. Eta zertarako balio du lobulu parietalak? Ba, ukitzen dugun hori sentitzeko, adibidez, hotza edo beroa. Banik nahiago nuke buruan lobuluen partez globoak edo puxikak banitu, Globoak! Bai, horrela, egun guztia egan pasatuko nuke!